Men ançon eser yavur flotak, flotarik. Osa hau zen merkantea, merkanteen zako, komerzia. Zaten zu San Pedro eta Donibane eta San Pedro, oizten itxasoa bajurakuak. Eta trintxerpe zen, alturak, bueno, bajura eta alturakuak. Orduan, hemen egon zian, nizte bat, barko, 6-8 egon zian, Jo San Pedro ne bazian? Lau bosto la bakarriki. Zu gutxi zio. Eta barko txikilla, zia nu hau gugua, baina txikilla guak. Onk ez dia joaten zea, arrasteri joaten bezala, barkua martxan, ez? Oek, barku ibiltzen daula, bueltaka, bueltaka, zaria, botzen, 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 botzen. Tiran, 300 metro, Bueta hori bota. Eta joaten zea, eura, Xuxen plaza bezala egiten. Ezin da Xuxena joan, Xuxen plaza bezala egiten. Gomaz polia zitun, zare handi ja bi. Bi zare handi, antxuetakoak. Bat hausten mazan bestia. Hoi, antxu harbatzeko, gabez. Hemen gertu da reina asko egon du da. Gerok bakizu, Kendu eta batek gabe gelditu ginean minuen. Asko zegoen hemen arreia. Bai, antxua eta zara. Antxua eta zara ginean. Antxua ugatu tatu negan. Kainabelak inarrapatzen zen bai. Beitain, eta gero beitura, amuan jarri eta bota. Ibiltzen zian normalmente Santander gainean, hor gainean atunetan. Baten zian eta ama bostegunean itzazuan baten zian. Hemen sortzea nola, zara edo, zemot erbatzen, eta asko harro zema lehenotik, ama zei, ama bost. Arrapatzen zuten bai bisiko ere. Oarre galdi hortan? Eskuz. Arrapatzen zituzten. Botzen zituzten sekulako zeak izaten zituzten amuak, eta jarrian txua eta erabat takatakataka botzen zituzten. Baina bira eskuan, itzazuen. Eta adekin bisikoa. Egunez, arrantzen eta gabian itxea. Amaia dago itxea. Ni txikitatik goatzen naiz, beti kamioia pasatzen, arraina daiola kamioia egitik. Eta jaten genuen arraina, bueno, nahi genuen eta gehiago.